500 eusko gehiago irabazi ditugu aurten, eta horrek seurtatzen gaitu guri diru sartze bat, eta hori elkartearentzat oso importantea da. Euskoren 100ko emaitza ezagutzen duzu? Hona hemen azalpenak. Euskoa, Euskal Herriko tokiko moneta solidarioa da. Horregatik, lurraldeko elkarteei dirua birbanatzeko mekanismo bat dago. Euskoren 103ko emaitza. Astapenetik, horri esker, kasik 500.000 eusko eman zaizkie ingurumenaren, elkartasunaren, hezkuntzaren, euskararen, laborantza herrikoiaren, kulturaren, kirolaren eta bestelakoen alde diren 70 elkarteri. Quand j'utilise les Eusko, je sais que 3% de mes dépenses vont repartir dans l'ikastola de ma fille. Et ça, c'est hyper motivant. Tokiko monetaren kide bakoitzak babestu nahi duen elkarte bat hauta dezake. Eta kide horrek, euskotan aldatzen duen euro bakoitzeko, babestutako elkarteak trukadaren zenbatekoaren 103 eskuratzen du. Baina, emaitza hori ez da truketik hartzen, gehigarri gisa emaiten da. Kide batek 100 euro aldatzen duelarik, 100 eusko euskuratzen ditu eta bere elkarte babestuak beste 3 eusko. Emaitza hori eskuratzeko, elkarteak tokiko monetaren kide izan behar du eta gutienez 30 babesle bildu behar ditu. Euskal monetako langileak hor gaude zuek laguntzeko, emaitza hori eskura eta emenda dezazuen. Avec 3 stands avec le choix de Moneta, on a pu réussir à atteindre ces fameux 3%. Donc comme quoi, c'est pas impossible. Il suffit juste d'y croire et de se donner la volonté de le faire. Euskoa, zure elkartea finantzatzen duen moneta.